Hori frenti horraino etortzen nien. Nire etxe zen da tio, hor nintzen zatako norri bizueten lokarrexek, hartu, eruben. Da, orduan deuen, hori Don Jose Abadie, guri neuen loitzen, loiban, da zitsi arezen azan. Gurin sartzaitzen orduko, begizilotu Don Jose eta juntzien. Da, nire etxe eta tio, bisek horren lokarrexek. Da, hori Abadie inobil nahi ez, soldau etxe, jo no. Rekete etxe, jo no. Da, gurete etxe giliben, zela tio salakotan, baina ez. Gurien, osak amuletetxe gizatotzena, tontortxu bat, amuletetxe bakatu eran, bai aldarri bat bide, hemen den bide nauzioe. Da, hortik eskumetik, zure soldagoak ez egiten zein larskena bakatzeko handie, edo zenean Don Jose betxi, ez egiten gondik, eskumeta hartu. Da, are kamililagan, gan odola. Gan odola ikusi, zei ardela eskusan magarrik. Da, joan den odola eola, ez egiten tio zanala, Don Jose zana. Eta hori etorzen orduan, aurtik larruzkain nozan, da gero bertzure ogizkoek edo ordena duen. Da gurina etxegu zan ez da niz egite, kikutxo zalago zoleterian hemen lababa. Da gura etorri, da zitxik gura etortzalako, asegitik libena. Baina atorzan, lehene ondako lekuna hartzen beste kariño eta atzalde maten libre izango zen, hori gerrik ezertza hartuko. Eta perteket izier, etorri nidan nire ere. Eta orduan etorzan gura etorzan nien, nire anaiz esanak hobe batien, da berak bestin. Azkeniko geurin nire lo, abadik. Azkenaz gero etxin lo. Gero eruen maniolo haikora, begiz elopte. Mandoko, entzaguen? Bai. Bai, eskin nengu zaharra baina, ondo lezinen. Roger. Ondo lezinen.